beste begiratu da, nire begiratu Elisa. Lagun denbora bat hori, Gerturatuta duztu zumakin? Nola egiten da? Zure behatzen gainean da, hor. Zein hau? Horrela, Elisa. Ah, la ruedita. Vale, vale. Kastigo ematen naizea, etzantago Parez dago, eta ez dituzile. Bueno, jarriko jotonek asista nahi nola izazten reportai egiten? Zinde gutratu gara. Gaur jatu dana, zigarrena eta jogura. Eta beste gunia jango dugula, bale, oso ondo. Osatu txola geratzen den, eta gaina oso ondo. A ver, piño que chile la batería. Venga.